dugun iluze hasteko, hemen hitzak, dantza, jolasa, lagun artea, nagusi. Dantza ere bai, Hitzen dantza bai? Bai, fizikoa baino... Bai, hitzen dantza, egin dezala dantza burua pixka bat. Bueno, eta kaso, gorputza ere mugituko dugu, astinduko dugu pixka bat. Oier Jokin, dantzarako prest? Prest. Jolasarako prest? Eta? Bueno, bementxe, 3. saioa, ja veteranoen leku hartuta, gure Gabiriako lehengusuak, 288 euro, aurreko final ere zeuekin jokatu genuelako. Ze moduz, Jokin? Gero eta beto? Ondo, urduri puntxun, baina guztua. Ongietorri, bikote, plazer bat. Eskerrik asko. Antxe erdigunean, Maite eta Kristina, bigarrenez, Miluzen, aritu zineten, hortxe finalera iristeko porrako horretan, momentuz dirurik ez daukagu pilatuta, baina bestelako konfidantza bat bai, ezta? Gaur sartu zarete platoraia beste nagusitasun batekin. Bai, hobeto bai. Husi, hori da, lehen dena zen urduritasuna beldurra, gaur gozatzera, animo neskak! Julen eta Esti, ongietorri ze moduz? Ondo. Una ikaskideak zarete Esti eta zer gehiago bai haukotillo eta guzti. Bai. Bikotea zarete, eskolan ezagututa eta? Hoi da. Bai. Ondo, zer ikasten zabiltzia? Magisteritza. Magisteritzan maitasuna da, Julen. Bai, ala guztietan. Animatu zarete miluzera, guretzat ederra, Julen, ondi zatoz? Ni oinatetik. Ez dizu? Arre horreatik. Bederto, ongietorri, zorte non, eta ia gertatzen den? Esan dugu orduan, dantza, jolasa, maitasuna ere bai. Maitasun asko. Denetik izango da gaur Miluzen, astera goaz! Aze parea! Gabiriarren txanda, Oier Jokin, Oier, eraren batera, deitzen zaie, Gabiriarrei? Bai, makilarik. Makilariak? Bitu, makilarien aginte makilarakona. Bueno, esan dugu gogoratuko dugu, herriko alkatibe bazarala, Oier. Ala tokau da, bai. Ondo, Jokin bestak beste horrekin egingo dugu jolas. Nor duen Maira? Maira? Oier. Oier, bartu lekuen mesedez. Ez izenak dagokien herriekin lotu beharko ditugulako, lehenengo pareak honetan. Oier, prest? Bai. Guazen, denpera. Otxoak? Ataun. Osondo? Zorriak? Araia. Ez? Mokoloak? Bergara. Osondo? Urkodoiak? Urtze. Urkodoiak? Lezama. Ez? Jarrileroak? Araia. Kontuz? Jarrileroak? Oier? Bai, hor gogoraraziko dugu, bitan aukera bera ezin dela hautatu. Bueno, hasi ondo egin gara, otxoak, ataunen, segituan identifikatu ditugulako, mokoloak Bergaran, eta humorez hartu beharreko ez izena noski, jarrileroak Portugaleten dira, Toledoarrak esaten zaie Araiarrei, urkodoiak Azparnen, eta zorriak Lezaman. Azkenean, bi sartu zaizkigu, ezta? Puntu, oso no! Mendarotik Maite eta Kristina, mendaron badako zuia, izanik? Motxaiak. Ondo. Ez izenekin jarraituko dugulako, nor due, Maira? Kristina hartu lekuen mesedez. Herriak eta herri hoiekin zer ikusia duten, paregokiak. Zuentzat lana bebai, hortxe agertuko dira. Lotu beharreko zeiak, sorte hon, denpora. Azkonarrak. Iruri. Ez? Kondeak. Agorainen. Osondo? Lantzoiak. Bidarrai. Ez? Koskak. Elorrion. Kontuz? Trapujaleak. Elorrion. Hemen ondo hasi gara, aguraingo konderria segituan identifikatu dugulako, baina falta ditezkigun gainontzekoak, Azkonarrak Elorrion, Lantzoiak, eta lantzoi egia da, ondarroan magina bat aldizen zuten den hitza dela, Koskak Bidarrain,
Proseskariak irurin eta trapujaleak lezon. Azkenean, lau akats ere egin dituzuenez, punturik ez, eskak. Berriek eta dagokien parekin jarraitu behar dugu, Julen Esti, nor doa Maira? Bale, estrenatuko gara. Esti Julen, bueno, lasai hartu, ikusi dugu, hau, azkenien jakintza da, baina zortea beba da. Esti hor agertuko zaizkizu. Pareak, aukeratu nahi zuen azteko, ukitu pantalla, ahoz gore esan da, guazten, denpora. Lepo luzeak. Hondarribia. Ez. Zapoak. Durango. Osondo. Bikingoak. Amikuse. Ez. Bi akats. Uribarri Ganboa. Amikuse. Ez, kontuz. Euliak. Amezketa. Osondo. Bale, ez hartu lekuek. Hartu dira horiek, sikiera, egia da gaur puntuak lortzea ez dagoela bereziki erraza. Tipulak altzon, euliak amezketan, zapoak Durangon, azken bi hauek zuzen erantzun da, lepoluzeak amikuzekoak dira, bikingoak hondarribiarrak eta bukatzeko Uribarri Ganboakoi Madrildar esaten zaie, zuek bi zuzen erantzun da, 20 puntu. Eta oinatin artista asko dago, oinatiarrei esaten zaie? Txantxikoak. Noski, eta hori da zizen ofiziala esango dugu. Gero herritarrei bestelako batzuk ere jartzen zaizkie, baina ofizialki Ikastoli ere bai, Julen, txantxiko ikastola, bai. Eta isilik orain, imintzioka, eta marrazten, eta Jokinek esan du segituan. Ni izango naiz, Maira joango dena. Alo, semua! Hori, hartu leku alasai, Bai. imintzioka azteko gozez, antza, ikusiko dugu, zenbat puntu lortzen ditugun. Lau kontzeptuak bertan, denbora. Imintzek hasiko gara. Bekalarie, maratoia, Osondo. egaztie, txorie, kolibrie, txantxangorrie, txepetxa, bertakoa, horie, kanarioa, Osondo. Marrazkira guaz. margaritea, lorea, ze lora, euski lorea, Oso ondo. atea, liburue, kuadernoa, Venga, bero. Jokin lagunduko geu. kuadernoa, bloka, arkatzakin, idatzi, Denbora dago, azterketa, azterketa egin, Bero. examina, testa, Ez. Saiatu, Jokin. apuntek, Ez. bloka, ez dakit, Bero. bloka, zerrenda, erosketa zerrenda, Agenda. Agenda, bai. Bueno, urbildu gara. Zen errazena ere, Eta oso bizkor Jokin, eta urrekari bat ja finkatu du hemen, miluzeko platoak zenbat kolore dituen, horietako bat erabili du, kanarioa asmatu arazteko, beraz, hori ere balekoa, zalantzari gabe. Ba, 3 asmatuta, hau bazuek 60 puntu zuen markagailura. Eta Maite eta Kristinaren txanda orain, nor jarriko dugu imintzioka? Ni berriz. Kristina joango da berriz. Eta ja, seguruenik, trikimailuren bat edo beste menperatuko duzue. Ea ba, lauak asmatzeko balio duen. Denbora. Reggaetoia. Perreo. Venga, bero. Bai, Perreo. bai. Perreo, esan du. Haupa Maite, Ondo? Oioa. Bero, bero, bero. Oiaskoa. Vale. Pertsona bat. Venga, oso ondo. Ez du margot. Hortxe. Ari gara ikusten. Keia. Estula. Ez? Mingaina. Oso ondo, zer dori?
Txupatxusa. Gertu, Karameloa. Txiklea. Aldatzeko aukera dago, Hau itxita, Zuzendaria. Osondo, venga. Hartu lekuen. Zupetzea ez dugu asmatu hartzaina eder. Malkoetan oso bizkarra ibilizara, Malkoak margotze horretan, eta egia da, Ilaski, aurreratu duzulen dantza izango genuela, Bai. eta perreoa izan dugu, Bai, hori da. Eta asmatuta perrato jaskoa ederto 40 puntuz da markagailura. Julen eta Estiren txanda estreineko zorain, zein da bietan abilena imintzioka. Esti da abilena? Ados, aprobetxa ezagun hori. Julen zer egin duzu ezosketa edo erabaki erreza izan da? Entrenatzen ibili ginen da, Bai. honi hobeto mutixea... Azkar ikusi zenuten, Ederto. kasu honetan, nora bidali, ezta? Aukerak bota Julen holan guk lagundu aldugu be bai, Ja. gero hotz eta bar eta bar. Vale. Kontzeptuak bertan, Esti, denbora. Marrazkiarekin hasiko gara. Argazki kamaria. Oso ondo. Hola, Harri. Telefonua, mobila, Oso ondo. kartak, mezuak, SMS-iak, amodio gutunak, argazkixak, Tinder. Oso ondo. Agure zarra, persona nausixa, Bero. zarren egoitza, residentzia, berandu, benidor, Bero. turistak, insertzua, Bero. Hor gabiltz. Bai, bertan, denporia, asko, jubilao asko, jubilatu andana. Bai, jubilatua. Jubilatu, ando. Azken marrazkia. Zer da hori? Loria, Oso ondo Ez, marraztua. venga, bero. ogixa garixa. Oso ondo. Harri! Hartu leku esti, oso ondo. Esti oso bizkor horre, Ederto? Bai, jubilatuarekin aritu gara bueltaka, Tinderrekin ere bai, horrek esan nahi du zuen lehenbiziko harremana aurrez aurrekoa izan zela nola bai, Tinderrik eta zenuten erabili. Ondo, esango dut bat ondo, bai besti be oso ondo, Eta ere, biak Eta ere. Laurak asmatuta, 80 puntu zuen markagailura. Ondo! Hasi dira markagailuak, betetzen ere 3. proba dator. Hitz eskuturagoaz, nor du emaira? Jokin. Jokin, hartu lekue. Hitz gakoak behar ditugu. Zuen arteko konpenetrazioa ze moduzkoa den jakin nahi dugu. Berbakor, bat-baten trabatu ezkero, aurrera egiteko aukera. Denpora. Hegaztie, Kaioa. gauekoa, Xausarra. hegaztie, Ontza. Osondo. gozoa, Gazie. txurie, Azukrea. Osondo. itxason, Arraiek. ontzie, Txasontzie. txikie, Arraununt ez zegiat. Botea, ez zegiat. Antzekoa? Zegiat, kanoa. paso, Txalupasen. ugaztune, Beie. lapurre, Paso. basokoa, Basokoa. Zegiat. paso. Azeria. Saiatu dira, Zerien pare, hauek ere, puntuak laburtzen, baina lehenengo biak zuzen emanda, 40 puntu. Ondo! Elkarrentzun, elkarri ulertu, denetak beharru ikastituan, nordu maira? Kristina hartu leko mesedez. Bortxe, bata bestari gakoak emonda, txandaka eta hitz bakarrean, ia hitz eskutu oiek asmatzeko gai garen. Kristina, denpora. Dirua, bankua, lana, diruzain, nomina, langilea, kontura, paso, Soldata zen, oso ondo. erretzen, Tabakoa. gorputza, birikak, Oso ondo. zua, erre, zukaldian, zukaldatu, paella, arroza, zua, Ondo irakurri, Kristina. oi,
Txokolatia. Kazuela. Paso. Bomboia zen. Bombona irakurri du. Bomboia zen. Itzeskutua. Momentu batean iruditu zaik bera, ikusi dut aurpegia, nola izango litzateken 12 bonboi oparitu mesedez. Denak gainean hartuta. Irudikatu dut hori eta zoragarria izan da, benetan, azkenean, jo, despistatu eregin naiz bat, 20 puntu! Oso ona, zoragarria. Orduen, Julenek, ja ikusi eta bestiek zein duten ondo irakurri, torre gauzte danak. Nordo maira? Hartu leku besti mesedez. Eta esan dakue, hitz eskutu bat daukagu, eta txandaka eta hitz bakarrarekin, paso egiteko aukera hori bebai, baina asmatzen dugun hor eskutatuta ditugun kontuak zertzuk diren. Esti, denpora. Gorputza. Eskuak. Gorau. Zorbaldak. Bi. Titi. Adarrak. Begixak. Paso. Vale, paso. Besoa zen. Paso. Paso arkumea. Arraina. Lehatza. Erosi. Bakailagoa. Lekua. Lekue. Lekua. Arrain isa. Osondo. Hartu leku ez Elkarri entzutea ere oso garrantzitsua baita eta batez ere proposamenak etengabe botatzen jardutea, baina... Baina oso ondo egon da, eskua, zorbalda, bi, titi. Zenean joan gara... Claro, bertan gabiz, bi entzun, da ja, bi titi Julen. Claro. Bi derrama 20 puntu, azkenean. Eta, markailuak egiratzeko momentua iritsi da. Gabirian 120 puntu, Mendaron 60 puntu, eta Oñati Arrigorriagan 120 puntu. Baina ze gertatzen den Triboren berbak atozelako. Triboren berbak gaur oso berezia. Begira, eskuartan zen liburu daukadan, eraikutzarako materiala. Eider Rodriguezen, lehenengo novela, ipuingintzan asko maite dugu, eta novela ikaragarria izan da, asko maite dugun idazlea. Konfinamentuan irakurritakoa, nire kasuan. Bai, nik gerotxu hau oso gogorra dalako. Bai, behar da, ez da? Bai, bihotza indartxu behar da, baina ze ondo idazten duen Eiderrek, eta zema gustatzen zaigun. Liburu honetatik ateratako berbekin osatu ditugu taulak, bale? Oier, Jokin, zeurekin hasiko gara, lehenengo taula prest daukagu, eta badator, denpora. Erroa, ateak finkatzen diren atala. Gontza. Mozkorra. Aitzurra. Lokatza, loia. Lupetza. Asko erabili direlako, arropa kondatu. Garaztatu. Ez? Erroa, ateak finkatzen diren atala. Gontza. Mozkorra. Eitzurra. Lokatza, loia. Lupetza. Asko erabili direlako, arropa kondatu. Zedarritu. Ez? Maite? Erroa, ateak finkatzen diren atala. Gontza. Mozkorra. Aitzurra. Lokatza, loia. Lupetza. Asko erabili direlako, arropa kondatu. Maiztu. Bila, iparraldean. Txaldonaldi txiki bat ere egon da hor, ikusita Maitek esan dugu, lau asmatu ditugu eta segi dezagun horrez, da? Lau zuzen erantzun da, 40 puntu. Alare esan dit, Jon Gongek topea daukagula. Baita ere, egia da. Gonga ematen badu. Akabo hor, Eraikuntzako materialarekin jarraituko dugu, Maite Kristina, eta bigarren taula badator zuentzat, eutxi, denpora. Lau oinetan. Kokoriko. Lau oinetan. Katamar. Arroa, handi ustea. Arranditsua. Erne, zelatan. Atezuan. Zorrian arrautza. Bartza. Falta, utxa, eskasia. Mentxa. Ganora bakoa. Gibel handia. Orkatilen gainean eserita pikotxean. Kokoriko. Aupa! Katamarrasi,
Eta kokoriko bukatu dugu panel guztia zuzen osatuta, 100 puntu, bikote. Hau banezpak. Zora gari. Julen ezti, liburuarekin jarraituta, hirugarren taula zeuentzat, eta eusten badiozue, sailkapena be bai. Julen, zeuaz hasi, hirugarren taula badator denpora. Errekatan biziren arraintxoa. Eskailua. Baldresa, baldana. Trauskila. Zikina, koipetsua. Mukerra. Errekatan biziren arraintxoa. Eskailua. Baldresa, baldana. Trauskila. Zikina, koipetsua. Ugerdoa. Zakarra, gozakaitza. Mukerra. Arrainen egala. Eskarda. Mugimendu txikia. Zerkina. Ibilaldi baterako janariko puru errazioa. Anoa. Aupa! Eta ze presioa zegoen horre, utxe eginda errebotea zegoelako, baina azkenean taula guztia zuek ere 100 puntu! Eta markagailuak honela geratu dira. 120 puntu Oier eta Jokin, 200 puntu Maitek eta Kristinak, Julen ezti, 220, oso ondo. Oier eta Jokin, nantza maiteko dugu, abentura. Pena. Bai, hirugarren saioa zuentzat, finaltxu bat bebai, dirua bebai, 288 euro. Ondo. Ematen du Jokin, prestatzeko afaritxuan neuretzat, horrek? Ingo dugu zeuze, ingo Ni dugu. ere joan ninteke, akaso edo, eta polita... Hau da, barne txiste bat, Baita ere. besteak beste gonbidatu intuztelako, Ai, egiten Oierrek eta duten. Jokinek aurrekoen Fenomeno. zakua irabazi, eta miluzeko hainbat lankide joan ginen gabiriera, eta zoragarria izan zen. Oso ondo. Zuekin egotie, barriro zoragarria izan da alkarre ezagutzie, barriro. Eta horrelako ospakizunetarako zakua irabazi beharrik ere ez dago, esan nahi dut. Orain ere ospa genezake, segulako plazerra izan delako zuekin aritzea. Berdin, berdin. Oier, Jokin, musu handi bat, eskerrik asko etortziarren. Joan. Eta gaurko zazpikia, egira, Mexikotik iritsi zaigun bitxikeria bada. Hain zuzen, bertan Mexikon zabaldu zuten lehen supermerkatuetako batek Euskal izena zeramalako. Aurrera supermerkatuak, 1958an zabaldu zituen Ze ona. Jeronimo Arango izeneko enpresari batek, bera Mexikon jaioa, gurasoak asturiarrak, ez dakigu zer arrazoi medio, baina aurrera izena jarri zion supermerkatuari, eta nolabait negozioak ere aurrera egin du, ze gaur egun aldaketa asko egon diren arren Bodegas Aurrera izeneko beste denda batzuk ikus daitezke, beraz. Ze ona. Bertan, aurrera Mexikon ere. Zeuin. Ba, oso ondo, Ke onda, güey, Zeuin, Mexikon, aurrera. Txisten Ondo. dantza, segulako. Bai, monologo bat egin dezaket? Nahi duzunean, nik ere egin dut bat, pentsa. Ba, pentsa, zerotik, hasiko gara. Ondo, konforme zauzie? Bai. Bigarren fasaren atarian, puntuak biltzen hasi beharko gara, eta horretarako proba ezberdinak, gero badakizue puntu horiek sokatiran jokoan jarriko ditugula, orduan komeni, puntu asko biltzie. Maite Kristina, zeuekin hasiko gara jokoan, Definizioetara goaz. definizioetara goaz. Nik definizioa irakurri, eta zuek ze hitzei buruz, edo ze kontzepturi buruz ari naizen asmatu, gainera laguntza modura, izkitxo batzuk ere, badituzuela, txandaka. Denbora, Ipar Ameriketako estatua. Maite? Bota zerbait, iparraldean? Kanada. Kanada. Zati txikiz osatutako irudia egitean datzan jokoa. Puzlea. Puzlea, Kristina. Esaera zarra esateko beste modu bat, Atxotitza. atxotitza. Bereziki baserrian egon ohi den ugaztuna. Aberea. Aberea. Zorion beteko egoera berriz. Hortxe bat, asedan. Zorion beteko egoera. Probatu, Maite? Euforia zen. Ezin egonerako joera duena. Urduria. Urduria, bai. Zerbaiten falta, Gabezia. gabezia. Estatu edo herrialde bateko hiri nagusia. Hiriburua. Zuzen, hartzaren familiakoa. Ondo, neskak. Euforia, falta euforia barik. Euforia, bai. Apal. Baina, zazpi asmatuta, hau pasuek 70 puntu zuen markagailura. Ondo.
erakustaldia. Bai, politaldi berean Julenek ere aurkariak nola txalotzen dituen. Bai. Txalo jotzen hasita tajuz, ezta? Ondo. Zuen helburua, zuek ere soka luzatzea. Bai. Txandaka, definizioak, biok prest, denbora. Artelanak ikusteko egiten den jarduera. Erakusketa. Gure aurrean agertzen den ikuspegia. Paisaia. Bai. Txakolina edateko erabili ohi dugun edalontzia. Kopa. Dokumentuen bilduma. Dokumentuak, bilduta denak. Hasita. Esti? Artxiboa zen euskarazko egunkariaren izena. Berria. Atun mota. Egaluzea. Egaluzea, bai. Egaluzea jan ohi dugun garaia. Uda. Osondo, lortu beharreko helburu zaila. Helburu bat zaila. Erronka, osondo. Piztuz gero, Arantxa Iturbe entzun dezakegu. Irratian. Irratiak uin bidez transmititzen duena. Eta entzun da, gongaren soinua. Ondo! Baby time! Sortzi asmatuta 80 puntu! Julenetti! Aukeratzen hasi txakolina egaluzea? Biak batera, ez da? Kaldo gari gabretan. Aukeran biak batera, eh? Biak batera. Bai. Ze ondo, ze kombinaziona. Barri. Eroglifikoak datoz. Kristen, jagartu bat zeurako irri bat eba? Eroglifikoak zeure gustuko dielako? Claro. Ahí está. Claro. Nahi nituelako. Oso ondo. Hori. Badator lehenengo eroglifikoen eskak. Denpara. Erosiko luke. Zer ikusten da? Bale? Iru bai? Bai, irua hartza, Ze hartz? Zaitzenan. Erosiko luke? Dirua, irakurtzen dugu, goian, derekin hasita, irua, dirua, ze hartz, balu. Erosiko luke dirua, balu. Claro. Orain bai, ikusita betiko, ez da? Gustatu zaite, euskaltegietan ere erabiltzeko baldintzaren maskota izan dadila balu. Bai. Norbait horrela mozorratuta. Oianeko liburua balu, eta hori dana. Balu. Dirua balu, erosiko luke, oso ondo. Ez geratu burumakur, neskak. Bigarrena dator, denpora. Burumakur datoz. Hanka, azeria horiek. Hanka ez? Ile bai? Ile bat erantzunen zati, baina zer? Zer ikusten du? Ilea. Ilea bai, zer gehiago? Hankak. Hankak zer dira? Rakak. Bale? Raka? Iparra. Rakak ez, galtzak? Rakak ez direlako? Galtza ilea. Galtza ileak. Claro, galtza ileak. Eta eroglifikoa zarago modelo ausarta da, baina... Burumakur datoz galtza ileak. Proba genezake, hori ere noiz bai, neguan, bereziki. Nik tarteka galtza barik bai. Bai, ez da? Bai, Horrela izaten da. galtzak falta ileak bai. Natural. Bai. Neskak, hirugarrena bai. Badator, denpora. Gorotza gustuko du. Kaber. Bale, ka, zelan? Kaber kabi. Ez. Kaber. Ka, birritan? Kaka. Kaka? Kaka. Ze nota? La. Kakalarria. Oi! Bekoak ardoak. Kakalarria ez, kakalardoak, bai? Bai. Gorotza gustuko du kakalardoak. Ardo asko da larri egoten zara, hori ere gertatzen da, baina kakalardoak hori zen erantzun zuzena, zenbatuta guztira, punturik ez dago bat ere. Saiatu gara, Saiatu gara. Lastima. Punturik ez, baina eroglifiko gehiago bai, kasunetan, Julenentzat eta Estirentzat, zemuz, moldatzen sarie? Ikusi beharko. Batzuk bai, beste batzuk ez. Batzuk bai, beste batzuk ez. Bueno, Julen Esti, zuek bota aukerak, ia lagundu aldugun, gure bai. Badator lehenengo eurentzat. Denpora. Bastanen ondoan dago. Zer ikusten da? Bai. Badera entzunen zati? Lauki. Ez? Bai. Baiara. Ez? Bai. Beste bide bat hartu. Baigorri. Baigorri. Bai. Esan
duzu beti? Esan du. Edo hau txak entzutot. Baina hain leun eta hain apal esan du. Bai gorria zen, bai gorri. Bai gorri. Bastanen ondoan dago. Da. Ondo. Nafarra berean, bai gorri. Julen bai, ondo. Julenek orain jodio txalo ez diri. Bai. Arro ere. Arro, bai. Ondo. Bigarren hieroglifikoa denpora. Arzaken egin dut. Zerba. Bale, zerba. Zerbasua. Nola dago? Zerbasua. Ez? Nola dago? Zua zerba. Zerba, bueno, aldatzen dugu, eta ez gaitxik, zerba nola dago? Erreta. Bale, Zerba erreta. arzaken egin dut? Errezeta. Erre? Zetak. Erre zerba. Ai, la leche. Vale. Julen Arzakera joan da, azten daia sukaldean. Errezetak egiten. Errezerba, zeinak egingo duga. Zerba, zeta, ez gaitxik aldatute, zerba eta zutan zegoen erreserba. Karo, arzak errezerba. Bueno, urbildu gara. Bai. Ondo. Bintzat. Venga, irugarren hieroglifiko, Guazen, denpora. Txile hegoaldekoa. Mapu... Oso ondo? Maputxea. Maputxea. Ai. Oso ondo. Bueno, Macron ikusten genuen zati bat argiztatuta. Putin, txe eta a. Maputxea, bikain. eta izan da tensio pixka bat, baina puntuak ere bai, 60 puntu denera. Esalegi horretara goaz. Aipatu dugu gaur platoan bero pixka bat egiten duela. Bai. Temperaturak segurenik koska bat gora egingo duera. Orain, esaldi bihurriak, batzuk antolatu, besteak bokalez osatu. Presaka baina ez azkarregi ere. Ados? Baina Eta Kristina puntuak behar ditugu markagailu horretan, Bai. Ea ba, lehenbizikoa, denbora. Azpian, Ez. irudi, Ez. argazki irudian, Argazki. argazki Ez. azpian, Argazki. Ez. Argazki edo. Argazki edo. Irudi. ikusten dena, Argazki edo irudi. Azpian. Argazki edo irudi. azaltzeko Ez. Argazki edo irudi. dena, jarri, Ez. Argazki edo irudi. Baten. Azpian. Vale. Temperatura gora egin du, esan bezala. Ni horrela geratuko naiz, ja zu jarrera zuzenduko, ezta? Guazen aurrera. Polita ikusti, bai, ezta? sekretuek. Dena ematen Horrela dugula egoten hemen. dalako, Hori da. Bokalak orain, Haupan eskak, ados, biok prest, erne, denbora. Bertxol. Bai, bertxo? bertsolaritzan, puntu bakoitzaren, mi Ez, aurrena bokala, amaieran da, Ez, eta amaieran. errima, Ez, amaieran, dena, ez da dena, dunda, ez da du, di, ez da di, do, dona, doa, Doa. Bertsolaritzan puntu bakoitzan amaieran doa. Txegen neukan ba, Gertu ibili gara, ari Pentsatu daia, hor neskak ez lanak dago aurreratzen. ez daudelako asmatzen, baina, bueno, piztak Zentra bai, gaitezen oraingo esaldian, antolatu dezagun, denbora. estat, Ez, Ameriketako, Britania, Batuetako, ez, Britania, handiko, eta Estatu Batuetako, ez, eta Ameriketako, Estatu Batuetako, Sistema. ez, erabiltzen, neurri, sisteman erabiltzen da. erabiltzen da. Horre txaluek. Ondo. Erotu egingo gara, baina bat osatu dugu, Bai. hori da garrantzitsuna. Eta orain azkena, ea hau ere, osatzen duzu. Denbora. Kaz bukatu? Ez? Harineka, Ez? harinaka, Harinaka, motzago? Harinak. harinak, ez baditu, Harinak ez. Segi? ez baditu, Harinak ez badituzu. Bakarrerekin geratuko gara. 30 puntu zuen markagailura. Maite eta Kristina. Britania handiko eta Ameriketako Estatu Batuetako neurri sisteman erabiltzen da. Zer da, zeri buruz ari gara, beste pista satitxu batzuk ere entzun ditugu. Zalantzak. Erantzunik bai? Errima. Errima. Ikus dezagun. Oina. Errima hitza agertu zaigu, gainera. Bertsolaritzan puntu bakoitzaren amaieran doa eta errima du. Oinak. Bai. Neurketa sistema. Harinak ez badituzu etzara inoiz dantzari trebea izango, hortxe geratu zaigu. Bueno, komodin barik, geratu gara.
Maite Kristina alduzu esokatira egin komodin barik, bai, ez da gertatzen ezer, ondo. Aukeran, Julen Esti, komeni da, komodina lortzea, hori bai. Biok prest? Bai. Ea ba, denbora. Egiteko. Ez, Referentzia. ez, Gorbata. ez, Singola. txingola, Egiteko. ez, txingola. Motari. Ez, Batez. txingola batez. Erabili. Erabili. Ez, txingola batez. Eginiko. Eginiko. Motari. Ez, Gorbata. gorbata. Motari. Motari. Erreferentzia egiteko erabili da. Ai, segundu bat faltatu. Zaigu sartu, lastima. Segundu bat faltatu, baina entzun dugu. Bai, bale. Bale, Julen Esti zailen egin da lehenengu, eta ritmoak harrapatu, apurtxu eta harintxu hau, basko zobeto. Bokalak hemen. Prest? Denbora. Kalera, Ez da kalera, kirola, ez daki, hilara, Kola. segi, ele eta gero beste bokal bat, Kole. kolore, kolore, askotarikoa, askotarikoa. Izan Izan daiteke, daiteke, baina... baina Kolore askotarikoa. Izan daiteke. hori badakigu. Bada zerbait. Julen Esti sufritzen? Julen Apurtzuen. sufritzen? Pitxima. Ai, pitxin bat bai, ez da? Pitxin bat. Bai. Ea gozatzen dugun, horrengoarekin. Denbora. Berehala... Urduri bazaude. Berehala, Ez, urduri bazaude. aldean. Urduri bazaude. Izango, Ez, berehala, Ez. joango, ez, aldean, ez. Sabel aldean, Sabel aldean, izango dituzu. izango dituzu. eta ez dira Eta- berehala joango. Ez dira berala joango. Bale! Sartu da. Ondo! Hori sartu Zelera da. gailua sakatuta, oso ondo. Hori data. Ederto? Eta martxa hartu dugula aprobetxatuz, ea azkeneko hau ere. Denbora. Mendian, lore Mendian, baten gainean, lore baten zegoen. gainean. Gaixorik Ez, zegoen. lore baten gainean. Gainean, Zegoe, Zegoenea, ez, zegoen. bukatu bokalarekin. Zegoena. Zegoena, Gaixorik zegoen. gaixorik zegoen, hori bai. Bale, Ondo. oso ondo. Bi pista asmatuta, lehenengo gauza markagailuean 60 puntu gehitu. Eta Julen Esti komodina jokoan. Urduri bazaude, sabelaldean izango dituzu eta ez dira berehala joango, mendian lore baten gainean zegoena, gaixorik zegoen. Zer da? Tximeleta. Koloreak, tximeleta, ikus dezagun? Bai! Oso no. Eta komodina ere zuentzat, ikustagun sokatirara joan aurretik markagailuak nola ditugun. Maite eta Kristina 100 puntu, Julen eta Esti 200. Bale! Dinot, urduri bazaude zabelean, Izaten dira. bai, Julen Esti maite mindut egon dabe, bai. Baita. Eta asko zederra hauek, horrek baino. Orain denak batera izango dituzu. Oso ondo. Maitasuna dagoen lekuen. Honek doble, bitu, honek doble, urduritasuna eta maitasuna. Bai asokatiran ze gertatzen den, adi bitaldeak puntu horiek dantzan jarri behar dituguta. Adi jaun Andreok, sokatirara goaz. 100 punturekin, neskak, zeuek atzetik momentuz, zeuekin hasiko gara, eta prest, zaudete? Guazen, denpora. Nola du izena Goazen telesaileko historiak gertatzen diren udalekuak? Basakabi. Oso ondo. Jarraitu egingo dugu? Julen Esti, denpora, urteko zenbat hilabetek dituzte 31 egun. Zazpi. Oso ondo. Bale. Neskak, denpora, zein hiritan hasiko da 2023ko Frantziako turra? Parisen. Bilbon, Parisko zein museotara sartuko zara beirazko piramide baten barrena? Louvre. Oso ondo. Louvre. Zuzen. Eta komeni zen, hori zuzen ematea. Geratu da denbora, soka norabidez aldatu. 96 segundo oraindik aurretik, baina egia da, markagailuak erabat iraulita dauzkagula. Julen eta Estiren txanda orain. Denpora, zein zekale da munduan gehien kontsumitzen den elikagaia? Garia. Arroza. Partxiz jokoan zenbat lauki egingo duzu aurrera lehiakideren bati fitxa janezkero? Hogei. Oso ondo. Maite Kristina, denpora? Martxoko zenbat garren igandean izan ohi da Lilatoi lasterketa? Bigarrenian. Lehenengoan, zein hegaztik deitzen dio ipurbeltz beleari? Zozoa. Oso ondo. 71 segundo falta. Egia da denbora gaurrera egin ala puntuak bizi-bizi galtzen direla. Julen eta Esti gainera abantaila modurak gogoan izan, komodina ere, hortxe daukazuela, erabiltzeko.
Guazen, denpora? Gerritik bera, zein gorputz ataletan dago giharrik luzeena? Iztarretan. Oso ondo. Neskak, denpora? Ekaineko zein egunetan ospatzen da San Joan Sua edo udako solstizioa? 24. 23. Zein da Da Vinci artistaren izena? Leonardo. Oso ondo. Eta arna sartzeko aukera hor. 30 puntu aldu ditugu azken txanda honetan, eta Kristina. Eutxi goiari, dena den, 55 segundo oraindik, falta irata. Julen Esti, denpora, zein frutarekin egindako poltsak merkaturatu ditu Pamela Andersonek? Komodina. Komodina, sagarra. Eta erabilita, dagoeneko, agortuta aukera hori. Segurako errenta. Meloiak izan zitezke, baina Baita sagarra ere, dira. Sofina hori. Arna sartu dugula aprobetxatuz. Aprobetxatuz. Maite eta Kristinaren txanda. Neskak, denpora, zein da Afrikan hegoalderen dagoen herrialdea? Paso. Hego Afrika. Zenbat dira ninja dordokak? 3. 4. Zein izki ageri da Portugalgo matrikuletan? Bota F. P. Zer ez du edaten abstemio batek? Alkola. Oso ondo. Kostata, bale. Eta Julen eta Esti konforme, lan gehiagirik egin gabe, puntu mordoa joan delako zuen aldera, 300 momentu honetan markagailuan, gogoan izan eta beti esaten dugu, Maite eta Kristina, beraiei kendutako puntuak gero zakura joango direla, zuek finalera helduz gero, interesekoak dira puntu horiek, beraz, eutxi horri. Julen Esti, denpora, zenbat eguneko lan astea dute Lituanian haur txikiak dituzten funtzionarioek? 4. Oso ondo. Eta asmatu gainera. Ondo? 13 segundo, besterik ez. Denbora gehiagik ez galdu, aldela. Neskak, denpora, nola du izena jolastu nahi duenean begi bat isten duen txakurtxo zuri beltzak? Pintxo. Oso ondo. Guazen denpora, Gipuzkoako zein herritekoa da Odei Jainaga Xabalina jaurtitzailea? Beasain. Eibar, alfabetoko zein izki ez da... Denbora! Eta sikiera erdialetik zuen aldera Maite eta Kristina etorri dira puntu batzuk, arrantzatu dituzu amaieran apur batzuk, baina aldea sekulagoa. Maite eta Kristinak 7 puntu, Julenak eta Estik 283. Maite eta Kristina! Pixkanaka guaz, pausuak betetzen, eta beste egun bat gurekin egotea lortuta, bai. Bai. Urrengo miluz demazta aukera bat izango delako. Hori da. Kristina, zer? Nekatu? Bai. Bai. Ja, izarditan. Aurreko probetan apur bet bai. ondo moldatu zaretela ikusita, badakizue, trebatu beharra dago sokatiran. Hori da, sokatira da, bai. Orain entrenatzera? Orain entrenatzera. Eta gero bueltan, ados? Eskerrik asko, neskak! Mila esker. Hurrengora arte! Eta iritsi gara finalera, iritsi zarete Julen eta Esti. Lehenbizikoz gaur miluzen, iritsi eta finaleraino. Bai, sekulakoa, 283 puntu pilatu dituzue gainera, horiek euro bilakatuta ja, zuentzako dituzue seguru. Eta orain, ikustagun, zakuan, zenbat diru daukagun gaur. Jokoan, 5.752 euro! Oso ondo! EHUko ikusentzuteko komunikazioa ikasten da bil. Gure publikoa, ze moduz ikusten da, bizitza hortik? Ondo? Eta entzun? Ondo? Eta ere? Laster, bietako pare bat, horra lehiatzen da beste bi ona, Bai, zuek hori izango data, Ara, datorrena. ona baino lehen. Honek ez daukain besteko presarik, gustora gaudeta, baina lehiakideak garri dugu. Zakoaren bila joango gara, bikote eta jolasa, adi, joko bihurtuko dugu, zakoaren bila goaz. Eremuak, 3 hauek. 70ko hamarkada, 80ko hamarkada, 80ko hamarkada. Izan ere etxe askotan egon diren mai joko mitikoak ekarriko ditugu gaur finalera, duela hamarkada batzuk sortu, eta oraindik ere aski ezagunak direnak, gehienak. Joko bakoitza zein hamarkadatan merkaturatu zen asmatu beharko duzue, zein hamarkadatan jarri zen salgai, alegia. Bai? Bai. Sorte on, Julen eta Esti. Aurre ikuspenak, zeitxura? Bueno, Kusiko dugu. alda nengo da, bai. Hori da. Listo.
Badator lehenengoa. Game Boy. Zea markadatakoa izan daiteke? Larogei o larota hamar. Bixetako bat, zein uste oso. Narrebia larota amairukua. Eukien Game Boyxa. Klabe, izan lehik laro eta... Ez que eukien Game Boy Color. Hoi doa, ja barrixa. Ja. Igual laro eta berandu, venga. Larogei. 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 Urrengoa. Hipopotamo irensleak. Niko jatzea gotako neke. Bai, Bai ez? 70. 70. Venga, Hirurogeita hamarreko hamarkadara, bialde dugu hipopotamoan jokoa. Urrengoa. Hotel. Nik ez da gite esaten. ja. Jolastu zu inoiz? Neukaz. Hotel. Ez da oso, osea, egia espesegun hitzen, bez, orduen edo larogei edo 70. Ez? Larogei. Venga, Larogei. bai. Larogeiko hamarkadan jarri dugu. Urrengoa. Tamagotchi. Oia. Zer. 70, laurogei, Neuk laurogeita dut. hamar. Ja, bai, zautu nepe bai, baina. Ja, Noiz merkaturatu zen jo, ez da. ja. Fijo Japonen jota espaldiko asunto da, ala. Baina, zuk non esango zeke? Ez dakitz, eskolan bersiño txikitzun eta holan, igual hori ja moderno hobe da. Bai. Zalantzak, Julenek eta Estik, Tamagotchian hori bialduko dugu. 70. Bai, Larogei. Nola eta hamar. Zoko esan. nuk, 70, zango. Venga, jarri. Igual tonteki Igual da. 70. Larogeita hamar. Ez dakitz, Badator urrengoa. Expresión Express. Ez que ez da gite. Nuk, pues, Joku hau noiz merkaturatu zen, Express, ez que noiz entzun debako. jarri zen salgai. Larogei eta hamar. Expresión Express, 70. Venga, ba. Emo, bai, emo. Vale, 70. Larogeita hamarrean. Urrengo dator. Uno. Hontan jolastu du, baina... Bai, Ba, ez que 70 oso hatza pentsa Bai, izatea. bai, bai. Eta larogei bai, incluso. bai. Zalantza dago. que Ez que larogei- larogei ja urren biaketan da, Ez da esan. Ez que laro Game Boy emintzu bai, eta hori ez da... Ja. Zuk non esango zeke. Laro edo 70 zuk esan. Venga, Neupe bai, baina... Venga, Erantzun bat. larogei itzuan. bai. Larogei. Larogei. Itxutxuan larogei. Eta azkena. Pictionary. Nik hau atzen honeke. Ez da gizatik. Bala, Bai, bai, ondo. 70. 70. Hirurogeita hamar. Ze moduz, Julen, esti? Bueno, Nahiko sensazio raruak, bai. Jokuak ezagutu bai, baina zeharik eta zaila, ez da? Bai, bai. Eixo esan. Bai. Baina oso ondo hausnartuta, zikera? Zer, zer. Zaitzoa, ia. A ber, hola. Zer eta zalantza horiek ere azaleratuta, konpartitu ditugu guztiok. Eta ez gaitezen, ikusten ia zer gertatu den, 5.753 euro ditugu jokoan. Eta Tamagotchia. Euki duzue, Tamagotchirik? Askotan eskatutza tamari, bai, okin ez dut okin. Ez. Zaintzen zenuen? Zaindu bai. Bai, bueno, Batio. bai, lagunen tamagotxiren bat okintzat bai. 90 hamarreko hamarkadan?
Ikustezagun. Hain zuzen, 86an Japoniarrek sortu zuten, eta bertatik ja mundura edatu zen. Hotel. Badakizu ez zer den? Nik jokatu dut honetara. Ba, nik ere ez dakit? Joku bat. Zer den zehazki? Hotel. 80ko hamarkadan. Bai. 86an, hain zuzen, eta lehenbiziko bertsioa dagoeneko ez dago eskuragai, pentsa. Hipopotamo irensleak jokatu dugu guztiok, ezta? Bai. Bai. Antxon bai, ezta? Ojo, zalantzari gabe. Bale. Ondo. 70ko hamarkadan jarri dugu, vintage itxura hartu diozu, Bai. Ikus dezagun? Oso ondo, zuzen, 78an kaleratu zen, hain zuzen, izen ofiziala Hungry Hippos. Expresión express. Uste ideia pesan. Ez que neuke pentsatzen dut, txoko horren anuntzizonen bateo telebizioan ikusi hotela, orden pentsat erdibarri zedala, bai eke ba, esan hau seguru, así que... 80ko hamarkadan jarri dugu, zuzen alda. Bai, eta trukakia dator. Trukakia agertuta aukera daukazu zalantza izan duzuen kontzepturen bat lekuz aldatzeko. Eusko zalantzak danotan, ez? Nik enek aldatuko, aldatu ezkego damutu itena, eta gaizkinbo. Ez dugu erabileko trukakia ikotoan. Aurra ingo. Damurik ez dugu nahi. Oida, geho etxien eharrez, ez. Hola beste gura. Game Boy, bai, jolastuta bai, ez da? Bai. Zure arrebarena Color. Color, bai, modernua zen. Ez da urtetakoa zen, Color? Ez dakit, Irene arrebia lau eta mairukua. Han inguruan. Horregatik, ez da ipa. Ikus dezagun 80ko hamarkadakoa den Game Boya? Ez! 80ko hamarkadakoa zen, Pictionary 80koa bai, eta Uno 70ko hamarkadakoa. Baina gertu ibilitzarete, 283 euro ere pilatu ditugu, eta batez ere, gu kontentu, pikoten maitagarri bat deskurritu dugulako. Ikain, lehenengo programa finale egizita ikaragarria da, dirutxu batxuratu eta eurek hortzik, eta gu zerrezan ikaz eurekin, eta zuekin, bueno... Hola zean! Beste zeita bat horrengo giluzen, Eskerrik asko!